Eta orduan, zer daukagu jarrita orain? Tamborra, ba, tamborra ni jotzen dut. Claro, instrumentu bat daukagu, tamborra. Baina zein izango da bigarrena? Violina. Makil bat jarriko dugu hemen, jarri makil bat horra, ber? Eta beste makila horrela, ondo jotzen dut. Baita guk ere, violina ni jotzen dut. Vale, espera. Baina mugitu? Baina, hori da.